Oraintxe bertan, etortzen ari gara Zentzaume plazatik, bertan egon gara udalbiltza kideok, bertako kontseilariekin, Bartzelonako alkatearekin, zinegotziekin, Asamblea Nazionala Katalana gonbidatu gaitu gizakatian parte hartzera, gainera oso toki zentral batean ere, jenden mukuru zegoen, esteladaz gainezka, benetan erakusten gizartea dagoela bultzatzen Kataluniako burujabetza prozesu hau. Eta hau babestera eta baita prozesu horretatik ikastera etorri gara. Hori dela eta gaurko gizakatean parte hartzeaz gain, zenbait bilera eginen ditugu, bihar egonen gara ANC-rekin, Asamblearekin, AMI-rekin, gaur bertze pare bat bilera esan ditugu, Siemenekin eta bertako Euskaletxearekin. Eta azken batean hori da, etorri gara hemen dagoen errealitatea ezagutzera, harremanak egitera eta Euskal Herriko etorkizunaz hausnartzera.